Euskal matxinadak eta estatu guztian sortzen diren borroka sozialek erregimena era demokratikoetara zabaltzera behartzen dute. Simbolo berriak eta lege berriak berreskuratzen edo asmatzen dira benetako justizia eta askatasunezak oraindik jarraitzen duela gutxiago nabaritu dadin. Guzti honetarako beti daude prest ordezko politiko berriak. Erregimen parlamentarioak, beraien alderdiek, sistema elektoralak eta prentsak hala ere, ezin dute eskutatu aldaketa gitxi egon direla, naiz eta askok itxaropen eta ilusioak izan. Amaigabeko erasoek oraindik amaitu esten indarkeria ageriak edo eskutuak, prentsaren bortizkeria zuriak edo indar polizial eta parapolizialen beltzak agerian uzten dute oraindik ez dela heldu demokrazia deitzea merezi duen ezer. Erregimen parlamentario honek demokratiko hitza bere gain hartzen duena, herriarentzat langabezia eta pobrezia gehiago baino ez du esan nahi, eta kontrolatzeko egur, kontrol eta terrore gehiago, sotila edo egun argiz. Herri intsumiso bat izaten jarraitzen dugu. Defendatzen den herri bat eta demokrazia oinarritik eraiki nahi duena. Benetako demokrazia, autodeterminazioaren demokrazia. Errepresio modu zaharrek gero eta eragin gutxiago dute herriaren altxamenduari aurre egiteko orduan. Eta Kesebaian esamolde ezaguna gauzatu baino lehen, beharrezkoa da segurtasun espainiarra bermatuko duen irtenbide bat bilatzea. Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik heltzen da arazo honen gakoa. Estatuari inoiz ere ez baiti aurre egin, hauteskunde kanpainetako demagogiaz gain. Euskal Herritarren artean ordenurako indar berri batzu sortzean datza, agintari espainiar eta alderdiak berak kontrolatua. Batzokietako iragazkiak, espioitza selektiboak, ingurune ez nazionalistetatik heldutako erreklutak, instrukzioaren garbitze politiko-ideologikoak, kide zintzo eta erregimenerako seguruak bermatzen ditu. Euskal Autonomia Elkartea Nafarroarekin batera, Europa guztiko herririk polizialki kontrolatuena da. Espainiar indar zaharren murriztearekin batera, beraien paper polizialaren efikazia handiagotzen da. Gainera, Euskal Polizia berria teknologia modernoen erabilpen masiboan oinarritzen da. Gure kaleak Orwellek deskribatzen duen erabateko kontrolaren eszenografia bereganatzen ari dira. Espainiari obedientzia itxua onartzen duten agintari batzuen menpean. Aipatzekoa da ertzaintzako agintarien erdia Espainiar indar errepresiboetatik datorrela.
indar polizial berriaren iruditxarra hasi baino ez da egin. Baina errepresioa kostea dakar. Herri baten bidean botatzen den guztiak betirako gelditu beharrean bere esperientzia indartzeko balio dezake. Dena den bere sortzaileek ilusio handiak izan bazituzten ere, indar zipaio hau desagertu beharko da, edo bestela Euskal Herria dagoeneko eraikitzen ari den etorkizunera egokitu, nahi eta nahi ez.